Arautua duen herri batek itzita jarraituko du abenduaren 27 arte. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Euskal kulturaren plaza bueltan da, Durangoko azokaren ateak ireki dira dagoeneko eta euskal kulturaren estanda bizitzeko prest dira kulturzaleak. Azken 2 urteetako gora beheren ondoren, pandemia aurreko itxura berreskuratzeko erronka izango du aurrez aurre igandera bitarte. Gaur hasi eta igandera arte milaka lagun elkartuko dira bertan sortzaileek aurkeztuko dituzten 930 nobedadeak ezagutzeko eta antolatu dituzten 250 kultur ekitaldiez gozatzeko. Arratsaldeko 7:00 hasierako ekitaldia izan da Durangon. Nire hitzetan kultura aterpe eta babesleku bat dela eta zela holan mintzatzen naben iez eta batez ere gure etxeetan eta bakartuta egon garenean. Kultura lokarri bat izan da. Eta aurten ere gure barneraldera eta kanporaldera begiratzeko lokarri bat jarraituko da. Normaltasunez, bueltatu da, zorionez, azokaren 57. edizioa. Eta pozgarria da gainera, ikustea, euskara eta euskal kulturaren auspogune hau, pandemia aurreko neurri eta baldintzak berreskuratzera be heldu dala. Hainbat arlotan eskaintza ugarituaz. Gabon, martxan da Durangoko 57. azoka. Eguneko lehen egitasmo nabarmendua ikasle goiza izan da. Ikastetxeetako gazteentzako eta hezitzaileentzako tailer hitzaldi eta ikuskizunen egitarau berezia eskaini du azoka gune ezberdinetan irekiera hala aurtengo azokaren helburua gazteengana iristea da gehien bat eta horrela azaldu dizkigu 57. aldiko asmoak Izaskun Eiakuriaga. Momentu honetan posik pentsatu izan dugun irekiera aukidogulako, behintzat lantzen ibili garen irekiera aukidogulako, eta pasilloak ikaslez beteta ikusten hasita osalako, eta hasiera emon deutzagolako urte osoko lanari. Eta helburua, guk helburutzat ipini duguna da, gaztei dei zuzen bat egitea, gazteek Durangoko azokan kuadrilan egiteko plan bat topatu daiela. Eta horregaitik, aurten gazte estanda eguna antolatu dugu, abenduaren 9an dei zabala egingura deutzago Euskal Herri osoko gazteei. Laster izango gara bueltan Durangoko kultur ekimeneko berri gehiagorekin. Lehenago baina bada besterik izan ere Donostialdeko esiko zerbitzu buruek atzo jakinarazi zuten egunero egingo dutela bilkura Donostia ospitaleko atarian joan den ostiralean kargua beturiko 2 zerbitzu buruak berriz integratzeko eskatzeko eta Osakidetzari eta Osasun Sailari galdegiteko euren iritzia aintzat har dezala. Gaurko bilkura jendetsua izan da oso, izan ere, zerbitzu buruekin batera ospitaleko 150 profesional inguru izan dira protestan. Urduñako hilerrian garaibateko espetxe frankistaren 31 biktimaren gorpuzkiak aurkitu ditu Arantzadi zientzia elkarteak. Desobiratze lanak egiten ari da Eusko Jaurlaritzaren Gerra Zibileko desagertuen bilaketa programaren barruan. Igandera arte luzatuko ditu lanak. Biktimen senideekin jarri da harremanetan Gogora Institutua lurpetik ateratzeko lanetan egindako aurrerapenez eta aurrerantzean egin daitezkeen identifikazio lanen berri emateko. Ez da Urduñan gorpuzkiak aurkitzen dituzten lehenengo aldia. Izan ere, 2014an Urduñako espetxe zentralean hil ziren 14 pertsonaren gorpuzkiak atera zituen lurpetik Arantzadik. Eta ekonomian Eusko Jaurlaritzak beste behin Europako suspertze planerako diruen banaketan eskualde irizpideak kontuan har daitezela eskatu dio Bruselasi Europako batzordeari. Suspertze eta erresilientzia tresnaren tarteko ebaluaziorako garaia baliatu du Jaurlaritzak horretarako eta eskatu Espainiari dagokion planaren gehigarriak jaso ditzala irizpide horiek. Gauzak horrela, Arantza Tapiak ekonomiaren garapen sailburuak gaur adierazi du
ahalik eta lasterren izan beharko lituzketela Europako baliabideak behar dituzten inbertsio eraldatzaileak egin ahal izateko. También estamos empezando a observar, y es que los recursos provenientes de Europa, los famosos PERTES, los recursos provenientes del Next Generation, se están adjudicando con un cierto retraso, y como tienen que ser de carácter, vamos a decir, previo al inicio de las inversiones, pues existen ciertas inversiones que se están ralentizando, que se están retrasando. Por tanto, también deberíamos tener esos recursos a disposición a la mayor brevedad para acelerar nuestra economía y para acelerar esas inversiones que tienen que ser realmente transformadoras. Ukrainiako gerrak besteak beste hankaz gora jarri du energiaren mundua eta energia segurtasunaren inguruko kezkak ziztu bizian indartu du energia trantsizioa nazioarteko energia agentziaren ustez. Hortik adibidez, energia berriztagarrientzat iaz egindako hazkunde iragarpenak 130 handitu behar izan ditu orain. Agentziak berriztagarrien zabalkunderako arrazoi nagusia orain arte klima larrialdia izan bada ere, orain beste bi elementu berri agertu dira hazkundea ziztuan indartzen ari direnak energia agentziaren arabera. Bate energia segurtasuna da, herrialde asko ari baitira berriztagarriak aukera gisa ikusten energia segurtasunerako. Hori agerikoa delarik Europan. Argindarraren prezioez argindar mozketei buruzko eztabaida beroa auztu nahi du Emmanuel Macron, Frantziako Errepublikako presidenteak. Frantziako gobernua baina egoera horretarako prestatzen ari da eta azaroaren amaieran agindu zien prefetei beren departamenduak mozketak posible horietarako presta daitezen. Aukeren artean dago departamendu osoetan 2 orduz argindarra moztea, baldin eta argindar sarearen kudeatzaileak uste badu une batzuetan ez dela nahiko argindar. 3 egun aurretik ohartaraziko lukete arazoak izan daitezkela kontsumoa murrizteko aukera izan dadin. Egoera horretarako prestatzea justifikatu du Macron. Cristina Fernández Argentinako presidente ohiari eta egungo presidente ordeari 6 urteko kartzela zigorra eta bizi artean kargu publikorik izateko ezintasuna ezarri zion Argentinako auzitegi federal batek. Atzo 13 lagun epaitu dituzte bialidad deitu dioten auzian eta akusatu nagusia da Fernández ustelkeria leporatu diotelarik. Atzo gauean eman zuten epaiaren berri, baina lehenago Fernándezek esana zuen sententzia idatzita zegoela. Behin baino gehiagotan ikertu dute presidente ordea ustelkeriagatik, baina 4 akusazio atzera bota dituzte orain arte eta beste batean absolbitu egin zuten. Euskararen erakunde publikoko ordezkariek salatu dute Parisek oraindik ez duela erantzunik eman. Agiri bateratua plazaratu dute Frantziako estatuaz gain EP osatzen duten 3 instituzioetako ordezkariek egoeraren ulermenik ez adierazi dute. Irailean Parisen bilkura egin zutenetik Frantziako hezkuntza ministerioaren erantzunaren zain gelditu dira. Alta bilkuran aipaturiko gaiek bilakaera eta erantzun zehatzak behar dituztela argi gelditu zela diote 3 hautetxiek. Besteak beste azterketak euskaraz egiteko eskubideari buruz erantzun bat espero dute ordutik. Martxan da Durangoko 57. azoka. Ikasleak izan dira goizeko protagonistak eta Aiara Durreta lankidea izan da bertan. Ilusioz, kolorez eta kultur nobedadeekin ateak irekitu Durangoko azokak. Lehenengo orduetan lehertzear egonda landako gunea. Aurreko 2 urteetan ez bezala aurten bai ikasle goiza izan baita eta milaka ikasle gerturatu dira ona Durangoko azokara. Ikasle kultur sortzailekin egoteko aukera izan dute eta erosketak egiteaz gain hainbat joku eta ariketa egin dituzte kulturarekin zerikusia izan dutenak. Eguerdian aldiz giroa lasaitu da landako gunean, indarrak hartzeko momentua izan ohi delako, baina arratzalean berriro ere Durangoko azoka kultur zalez bete da. Hau da, hurrengo egunetan kulturaren estanda izango dela aurreikus daiteke.
euskarako taldekoekin, klaseko euskarako taldekoekin. Unibertsitatearekin etorri gara, entrevista batzuk egitera. Institutarekin. Ikasleekin. Pues, bueno, ikastola guztiarekin, baina lagunekin. Eta, euskaltegiarekin etorri naiz, hori, eguna pasatzeko. Ikastetxekin etorrera. Irrotenen dizkera zinaet. Artistak ikustea eta haien diskoak erostea edo ikustea. Ikusi. Zetak, Entol Sarmiento, Esti Márquez. Buelta bat eman eta zerbait ikusten badut gustatzen zaia, pues erosi. Naiz etorri erosteko asmokin, baina zerbait ola ikusten badet, bueno. Bai, nik bai, lehenengo aldia da. Guk etorri gara beti familiakin, eta hori ni lehenengo aldia da lagunekin etortzen naizela. Nirea bai. Nirea ez. Nirea ere bai. Ez lehenengo aldia izan da, baina oso polit. Bai, aurretik etorri naiz, baina hau izango litzateken lehenengo aldia, zeren txikian nintzen. Nire lehenengo aldia da. Ikastetxekin etorrera. Geroari begira, honek izango dira geroko irakurleak bintzat, entzuleak, eta batedaki idazleak ero dana dela. Esan dugu lehenago ere, gaurra 7 igandira bitarte milaka lagun elkartuko dira landako gunean, sortzaileek aurkeztuko dituzten 930 nobedadeak ezagutzeko eta antolatu dituzten 250 kultur ekitaldiez gozatzeko. Estanda hasi da, 57. Durangoko azoka bueltan da, eta abenduaren 7-tik 11 bitartean ospatuko da. Pandemia aurreko itxura berreskuratuko du azokak 2 urteren ostean. Erronka handia du sortzaileen plazak, musikaren euskarri fizikoak eragindako krisiari, eta prezioen igoerak eragindako ziurgabetasun egoerari erantzun beharko baitio Durangoko azokak, eta 930 nobedadekin ateak ireki ditu azokak. Gainera, 5 gune izango ditu aurreko edizioetan bezala. Sugar, ganbara, eszenatokia, ahotzenea, irudimena eta kabia. Eta guzti horiek indar betean itzuliko dira. 250 ekitaldietako programazioarekin itzuliko baitira gune horiek Gerediaga elkarteak antolatuta. Izan ere, azoka saltoki bat baino gehiago bada. Kultur sortzaileen plaza da. Kultur estanda da azoka. Eta oraintxe bertan zuzenean ahotseneara joango gara, izan ere bertan Goxuan salsa taldea dago jotzen. Entzun ditzagun. Eta hortxe ikusten ditugu Goxuan salsa taldekideak zuzenean. Ahotsenean gogoratu 9:30 Delirium Tremens taldearen
taldeak egongo dela zuzenean baita ere ahotsenean, baina bitartean aurrera joango gara albistegiarekin, izan ere igandera bitartean Hamaika Telebistak zuzenean emango du Durangoko azokaren berri 24 orduz etenik gabeko zuzenekoa eskainiko dugu Durangoko azoka egunetan eta mundu zabalean jarraitzeko aukera izango da Smart TV aplikazioari esker, webuneko zuzenekoari esker eta lurreko telebista digitaleko seinaleari esker. Aiara. Kultur estanda Hamaika Telebistarekin batera bizitzeko aukera izango duzue etenik gabeko zuzenekoa eskainiko du Hamaika Telebistak Durangoko azokako egunetan eta mundu zabalean jarraitzeko aukera izango duzue Smart TVko aplikazioari, webuneko zuzenekoari eta lurreko telebistako seinale digitalari esker. Beraz, ausarta bazara badakizu estanda egin Hamaika Telebistarekin. Kultura aktualitatea, elkarrizketak, ahotseneako zuzenekoak eta askoz gehiago Hamaika Telebistan. Beraz, Hamaika piztu. Bieliezinak izan ginen, izari eskorra zeruan, maite genuena egiten, bihuztu ginen gau bakoitzean. Argiak itzal izan arren, sua mantentzen ari gara, eta laster gure azken gaua balitz bezala, egingo dugu eztanda. Egingo dugu eztanda. Ezinak izan ginen, iraganeko gazteluan, batera gero amargotzen, unkitu ginen taula gaine. Aurten ahotseneak 15 urte bete ditu eta Durangoko azokak irauten duen egunen baitan 57 kontzertu eskainiko ditu streaming bidez. Ahotseneak ere ateak ireki ditu eta eguerdiko ordubiterretik aurrera zuzenean musikaz disfrutatzeko aukera egongo da Plateruenan igandera bitartean. Arratzaldean hasi dira ahotseneako ekitaldiak eta Olaia Intziartek egin du irekiera. Ostean urrunez urrun Maraka, Diablo, Sakil, Zua, Bolbora, Gozuan Saltza eta Delirimus Tremens taldeak oholtzara igoko dira. Asko izango dira protagonistak Plateruenan, baina baten bat galdu ez gero lasai Hamaika Telebistan zuzenean ala offline ikusteko aukera izango duzulako. Musika alorrean urteak dakarren nobedaden artean dago Entol Sarmiento talde arabarraren azken diskoa Guretzat izenekoa. Taldeak eska eta rock soinuak atzean utzi eta rumba eta reggaetoia bezalako doinu berriak bilatu ditu disko berri honetan. Besteak beste Ñautelorrieta eta Dupla arabar bikotearekin kolaborazioak egin ditu Guretzat diskoan eta nola ez Durangoko azokan izango dira. Guretzat diskoak musika estilo berria eskaintzen du. ETS taldeak eska eta rock soinuak alde batera utzi dituzte eta apustu berria egin dute azkeneko lan honetan. Rumba eta reggaetoia entzungo ditugu aurkeztutako 9 abesti hauetan. Apustu handia da, disko desberdina da eta bueno, ematen du momentuz jaso dugun berotasuna edo jendearen feedbacka momentuz osuna izan da. Hala ere,
disko desberdina da eta pixka beldurra geneukan, ez? Hainbeste aldaketa sakon bat egin ostean, ez genekien publikoak nola erantzungo zuen, baina, bueno, nik konfiantza daukat abestietan eta momentuz, feedback onak, bai. Taldeak aurkeztu zuen lehenengo abestia Abuela Maitea izan zen. Inigo Etxezarreta abeslariak bere amonari idatzitako abestia da, eta kasu honetan akustikoan egindako lana da. Bestalde guretzat da diskoaren single nagusia, eta bertan aurki ditzakegu musika estilo berriak. Eta azkenean diskoaren kontzeptua, musika herrikoiaren edo kultura herrikoiaren nolabaiteko aldarrikapen bat da. Eta orduan garrantzia eman nahi genio nolabait lurraldeari. Horregatik ere kolaborazioak bertakoak izatea gustatu, nahi genuen, ez, nolabait. Eta azkenean gaur egun niretzat referente diren musikariekin, esan eta baiezkoa jaso nuen, eta niretzat izugarrizko plazerra eta orea, eta gainera oso aberatsa, gainera horietako abesti batzuk lagundu diate, abestia konposatzen, eta esperientzi polita bai. Durangoko azokan izango da taldea, euren sare sozialetan iragarri dutenez, abeslaria 5 egunetan izango da eta taldekideak gehienetan. Horrekin batera, taldeak martxoan hasiko ditu zuzeneko kontzertuak. Kultur sortzaileak nagusi dira egunotan Durangon, eta Hamaika Telebista haiekin egon da lehenengo orduak nolakoak izan diren ezagutzeko. Oso mugituak, jende asko eta salmenta handikoak izan dira. Mugimendua egon da, harritu egin naiz. Baita ere nire pertzepzioa nien naiz egon urte guztietan, orduan badaukat baita ere pandemia garaia buruan eta horrela, eta pasan urtean ere saldu zen. Aurton nik ikusi dut gehiago saldu dela. Lehengo egun honetan normalean hori ikasleek etortzen dira batez be, eta oso egun polita da, zen azkenean basaoz etorkizuneko irakurlek edo lantzen. Gonda jende asko, eskoletatik etorri dira aurra asko, lan baterako behartu sinadura bat, galderak egitera eta bar, baina divertigarria, gia esan naiz aspertu. Itxaropentsuak, ez daukagu daturik oraindik, baina, nolabait orain arte izan ditugun sensazioak onak dira. Aurrekuspena, nik uste dut hori guztio gaudela begiratzen orain dela 2 urte edo izan genituen hori azoka horiek, horren modukoa baldin bada pospozik atako ginateke. Nik uste dut etorri gariela purtxo bat, jakin baik zeta gatozen, ez? Estreñekoz, hori da. Orduan, ia jendiak zela erantzuten dauen, eta gu guruna da baita jendiak gu ezagutzia. Ez dakit, gu ezkea amengo talde importantia, baina nik uste salduko ala. Sendabela reparatzea da batetik, aurten atera duguna, gero urteroko egutegiak, jendak horiek ditugu, eta materialak dira, kalendarioak, takoak, publikazio ezberdina dauzkagu. Etorri gara nobedade birekin, eta hauek dira album eta esperoan. Eta, interesgarriak dira, pizka bat, album dago oinarrituta album izeneko antzeslan batean, jiran egon dira urte osoan zehar, eta orain argitaratu dugu antzeslan horren testua. Memori jolas bat, hau da, tipiko jolasteko kartairi buelta emun eta topa biozula bikotia, memori jolasa, oso polita bai. Atera dut disko hau, beldurrarekin dantzan izenekoa, atera zen justo lehengo astean, eta egongo naiz ostiralean aurkezten ahotsenean eguerdiko 12. Itsasoa da bide bakarra disko liburuak, 16 kantuz gain argazkiak, hitzak eta Ines Osinagaren bizipenak jasotzen ditu. Durangoko azokan izango da proiektu berria aurkezten, eta ostegunean Hamaika Telebistak zuzenean eskainiko du ahotsenean emango duen kontzertua.
Ane Abantzabalegi Durangoko udaleko herrigintza zinegotzia elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Nabarmendu du benetan pozgarria dela Durangoko azokaren ohiko irudia berreskuratzea. Bai, benetan, nik uste dute danok Euskal Herritar gehienok honen esperuen egon gara, gogotsu, ohiko formatu honetara bueltatzeko gogoz, azkenien azokak hori deko, hartu emona. Bertako kaleetatik, landako guneko kaleetatik, Artekale, Barrenkale, Oenkale kaleetatik liburu eta dizkak ikusteko aukera eukitie, Durangon zehar hainbat ekintza edo aukera dekozu bertan egoteko, eta hartu eman hori zuzena benetan formatu horretara bueltatzei bosgarriz guretzako benetan be. Igertzen zen giroa dagoeneko goizaldean? Bai, igertzen zen, gaur oin goizien atik zabaldu ditu eta danok dakigun moduen ikasle goiza da. Orduen goizietik autobusen joan etorri nabariz eizen da, eta kalietan be gaztea gotzak entzuten ziren kalietan, benetan be posgarriz. Plateruenaren irekiera izan du izpide eta nabarmendu du 3 helburu izango dituela: euskalduntzea, kultur eragilentzako lekua eta euskal sortzaileentzako plaza izatea. Zentzu horretan dio kudeaketa publikoaren aldeko apustua egin dutela, kultura publikoa eta duina nahi dutelako. Luzea, nik uste dut Plateruenaren itxierak 2008an itxi zanien Euskal Herri mailan utxune nabaria sortu ebala, eta zelan ez ba guri be Durangarroi utxune hori oso eraginkorra injaku. Orduen, 2021an udalaren esku izetera pasau zanien, makinaria guztien martxan ipini gendun, eta orduen zelan zabaldu erabakitzeko lehenengo eta behin diagnostiko bat burutu gendun, eta diagnostiko horretan 3 helburu agertu ziren, bata euskalduntzea, Durangarren euskalduntzeko plaza bat izan barzala, gero kultur eragileentzako leku bat, eta baita euskal sortzaileentzako plaza bat izan barzala. Esan behar dugu bai, eraberien udalak diagnostiko bat egin ebala, eta paraleloki Plateruen eta gero zer dinamikak, sortu zan dinamikak bere bidi eta bere prozesu egin eban eta diagnostiko bat egin ebala. Esan behar dugu, helburuek beretsuek izan zirena, bai batanak eta bai bestienak, eta hortik abiatuta erabaki gendun zelan zabaldu edo ze formatutan izen, eta hor hartu gendun erabakitze publikotasunaren aldeko eiti, askotan esan dugu osasungintza publiko eta duin bat gure dugule, eta gupe kultura publiko bat gure dugu, eta duine izetie, eta horren aldeko apostu eta lana ingo dugu. Orden horregaitik kudeak eta publikoaren aldeko apostu ingo dugu, eta udalak kudeatuko dau Plateruena. Ireki ditu ateak Durangoko 57. azokak, esan dugunez, landako guneak hartu ditu goizetik ikasleak, eta ohiko formatua berreskuratuta bueltatu da azoka. Izaskun Eiakuriaga Gerediaga elkarteko kidearekin izan gara, ikasle goiza berreskuratzea transmisio puntu estrategikoa dela azpimarratu duelarik. Helburua euskal kulturaren jaia ospatzea dela azaldu du, baita gazteei dei zuzena egitea. Entzun dezagun. Durangoko azokak ateak ireki berri ditu eta bere ohiko formatua berreskuratu du, eta hemen gaude Izaskun Eiakuriarekin, Gerediaga elkarteko kidearekin. Kaixo? Kaixo, zueri bide eta egunon. Aurten, aipatu dut nola, bere ohiko formatua berreskuratu du 2 urteren ondoren, eta, nola sentiten zarete, ezta? Landako gunea gainezka ikusten dugu orain. Momentu honetan posik. Posik, pentsatu izan dugun irekiera aukidogulako, behintzat lantzen ibili garen irekiera aukidogulako, eta pasilloak ikaslez beteta ikusten hasita osalako, eta, hasiera emon deutzagolako urte osoko lanari. Ikaslez beteta ikusten dugu landako gunea, ezta? 2 urteen ostean berreskuratu da ikasle goiza hori, beharrezkoa da, ezta? Nola kultur transmisio hori egoteko. Bai, urte bi galdu egin dugu salde horretatik, eta guretzako oso importantea da, estrategikoa dela esango nuke, ikasle goiz bat antolatzeak.
transmitidu egiten dalako ikastetxeetara euskal kultura zer dan, euskal sortzaileak ezagutzeko aukera bat dalako, eta guk orain dela urte batzuk 2018an usteot izan zela argitaratu gendun ikerketa bat, ziadeko koekaz egin gendun ikerketa bat da, eta bertan bisitariek esaten euskuen euren lehenengo kontaktua azokagaz beti, ia galdera gehienetan ikastetxeegaz egindako bisita izaten zala. Beraz, hori ezin dugu galdu. Ikastetxeegaz egiten zen bisita horretan parte hartu daben asko eta asko, gero heldutasunean gazteagoak diranean unibertsitatekoek topaketa asko egiten dira hemen, unibertsitatekoen ikasleen topaketak egiten dira, nagusiagoak diranean, gurasoak diranean euren seme-alabak datoz. Orduan, horregaitik dinot estrategikoa dela ikasle goiz bat antolatzea. Eta urten, 2 urteren ondoren, modu berezi baten egin gura izan dugu, eta 1500 ikasleentzako tailerrak, ikuskizunak antolatu dugu. Egia da, izena eman duten guztiak ezin izan da bela, etorri guk antolatutakoetara, baina zikieran landako guneko pasilloetan disfrutatu eta gertutik sortzaileak ezagutzeko aukera daukie. Estan da azoka honen leloa, Durangoko azokaren 57. edizio honen leloa. Zeintzuk dira helburuak, azoka edizio honen helburuak? Helburua da ospatzea, euskal kulturaren jaia ospatzea. Jenteak bere plana topatzea hemen, jenteak sortzaile barri bat deskubritzea. Eta helburua, guk helburutzat ipini duguna da, gaztei dei zuzen bat egitea, gazteek Durangoko azokan kuadrilean egiteko plan bat topatu daiela. Eta horregaitik, aurten gazte estanda eguna antolatu dugu, abenduaren 9an dei zabala egin gura dutzago Euskal Herri osoko gazteei, etorri daitezela, eurentzako bereziki gauza batzuk prestatuta dagoz, adibidez euskarazko bideojokoen gela bat sortuko dugu areto nagusian, baina gero elektrotxarangek askuergatxoa egiteko aukera egongo da, alkarregaz jaigiruan bazkaltzeko topagune bat antolatu dugu, gazteek euskal sorkuntza bertatik bertara ezagutu eta ezagutzen danagaz disfrutatu egin leike. Guk, ez dakit, deialdi baikor bat egin gure dugu, guk mezu baikorragaz gatoz aurten azokara, gura duguleko berreskuratzen, normaltasuna berreskuratzen dugun azoka hau, danentzako azoka on bat izatea, bisitarientzako, antolakuntzakoentzako, eta bertan sortzaileentzako eta bertan saltzen izango diran gainontzeko partaidentzako. Gainera, 5 gune antolatu dituzu ezta, eta orotara 250 emanaldi egingo dituzue. Zeintzuk dira zuen aurreikuspenak? Beitu, aurreikuspenak ez dakit zeintzuk izango diran. Ez dakit jendeak zelan reakzionatuko daban edo ze jarrera hartuko daban aurtengo azokaren aurrean, batez be ikusita zelango zubi egunak dago esan, badakinik jentea kanpora joateko gogoz dagoala, eskiatzeko eguraldi ona badago, badakinik jente asko eskiatzera joaten dela, baina hemen ikuste plan polita dagoala. Guk 250 ekitaldi inguru antolatu duguz, disiplina diferentetako ekitaldiak dira, ze azoka ez da salmentarako leku bat bakarrik. Azoka da salmentarako lekua, ze azoka bata, erakusleio bata, eta gero da euskaraz egindako eta euskaratik egindako sorkuntzekaz disfrutatzeko topagune bat. Eta horretarako daukazu euskarazko ikusentzunezkoak, euskarazko antzerkia, familientzako euskaraz egiten diran ikuskizunak, liburuak, disko aurkezpenak, mai inguruak, hausnarketarako tartetxoa behartzen dugu, orduan guztira 250 ekitaldi diferente. Azken batean, Durangoko azoka Euskal Kultur Sortzaileen plaza da, eta aurten 930 bat nobedade izango ditu azokak, baina azokak bere ohiko formatua berreskuratu du, baina horrez gain online salmenta ere martzan duzu, edo jarriko duzu, ezta? Bai, pandemiak itxi deuskun gauzetako bata, aurten barriro 3. urtea izango da online salmentari eutziko deutzaguna, gura dugulako probau, guk aurrez aurreko azoka baten alde egiten dugu, eta guretzako aurrez aurrekoa, baina egia da, azken 2 urteetan eta online munduan egon behar dugunez, aurten proba egingo dugu, ia azoka normal baten, online azoka batek ze erantzun deukon, eta gero baloratuko dugu, ia hurrengo urteetan horreri eutziko deutzagun edo ez. Ikusita, ze guri online azokak antolatzeak, plataforma hori mantentzeak,
lan handia eskatzen duzku. Lan azpiegitura aldetik eta burua uste handiak emoten duzkuzan plataforma bata. Ze gainera lau egunetarako bakarrik zabaltzen dugu. Eta horrek ostean dakarren guztia baloratu egin behar da ondo, zein neurritaraino mantenduko dugun edo ez. Gaur-gaurkoz, abenduaren 10 arte, online, azokako nobedadeak eskuragarri daukaz, etxetik edonor. Kultur sortzaileen plaza dela aipatu dugu, estanda, Euskal Herri mailan erreferentea dena, ezta? Bai, guk azoka nazional bat antolatzen dugu. Euskal Herri osoa kontutan hartzen dugu, eta Euskal Herri osoari egiten dutzagu dei Durangoko azokara etorteko. Egia da, Durango dinoe Euskal Autonomia Erkidegoaren erdigunean dagoala. Batzuek gatsago daukie Durangora etortzeko, guk ahalegin egin dugu, etorri datorren horreri programa polit bat eskaintzeko, aldala errestasunak emon dautzaguz, doako autobus bat jarri dugulako landako gunera, inguruko herrietako aparkaleku batzuetatik etorri ahal izateko, 20 minuturo bueltaka dabiltzanak, eta gero hau da jai handi bata. Euskaratik antolatzen dugun jai handi bata, Durangoko azoka urtero egiten dana. Eta nik uste dut merezidu dauela inoz etorri ez tanape, zikieran egun baten egin dizela osterea, eta segurazko errepikatu egingo da. Abenduaren 7-tik 11 bitartean egongo da irekita Durangoko azoka, eta espero dugu urrengo egunetan ere bai, jendez gainezka ikustea, eta sortzaileen plaza berriro ere bere izaera guztia berreskuratzea, eskerrik asko Izaskun gurekin izateagatik, eta animo bai urrengo egunetan. Eskerrape zu hori, komunikabide hori, jakizue 150 bat komunikabideetako profesionalak zagoziela akreditauta, eta egia da, zueri esker, Durangoko azokako jartzuna handia eukiten dauala, eta zueri esker jente asko bizitan etortzen jakuzala, orduan zueri bezkerrak. Koldo Otamendi musika zuzenean saioko aurkezlearekin izan gara ere Durangoko azokako lehen egunean. Berestan propioa du azokan eta zubilan egiten dute autoekoizpen bidez diskoa ateratzen duten taldeekin. Guztira 40 disko dituzte 2022koak denak. Ikus dezagun. Hemen gaude Durangoko azokan eta musika zuzenean programak ere badu estanta. Eta gurekin dugu Koldo Otamendi, musika zuzeneaneko aurkezlea, kaixo? Aupa, egunon. Lehenengo orduak igarota eta nolakoak izan dira? Azokaren lehenengo eguna beti izaten da berezia, ikasleak datoz goiza pasatzera, eta jende asko ibiltzen da, salmenta gutxi dira, baina hauek izango dira etorkizuneko erosleak, eta beraz ondo dago azoka ezagutzea, eta pixkanaka barneratzea zer den euskal kultura eta zer den Durangoko azoka, ez? Eta hoxe. Eta aipatu dugu lehen nola, musika zuzeneanek badu estanta ezta, eta zer daukazue eskuartean? Guk egiten duguna hemen Durangoko azokan da zubilan bat, autoekoizpen bidez diskoa ateratzen duten taldeek aukera izatea hemen Durangon egotea, ez? Eta guk 40 disko ekarri ditugu, denak autoekoizpen bidez argitaratuak izan dira, eta 2022 honetakoak, eta hoxe da pixka bat gure guzta, talde berriak dira gehienak, sortu berriak, beterano batzuk ere badira, eta musikalki oso postuan itza eta erakargarria. 40 taldea aipatu dituzu, hemen egongo zarete urrengo egunetan, da disko hauek saltzen, eta zein izango da, zer egingo duzu ezuek? Musika zuzenean saio bezala, grabatzen egongo gara, datozen egunetan, estandak bisitatuko ditugu, protagonistakin egongo gara, musikariak egongo gara, eta hemen grabatzen dugun guztia urrengo astean ikusi halko da, musika zuzenean saioan, eta saiatuko gara Durangoko azokak eman duena musikalki islatzen gure urrengo saioan. Orduan, urrengo asteko musika zuzenean programak ez da, Durangoko azokan biltzen duzuenaren bilduma bat izango da. Hoxe da, ez, Durangoko azoka eskaparate handia da euskal musikarentzako, hemen egon bar da, hemen dago notizia esaten den bezala, eta hemen gertatzen dena erakutsiko dugu gure urrengo saioan. Eskerrik asko, Koldo Otamendi, musika zuzeneaneko aurkezlea, animo, egun gogorrak daudelako aurretik, eta urrengo astera arte. Eskerrik asko zuei, aupa amaika. Eta musika zari garela, Ertzainak taldeak azken agurra egingo du Gasteizen, gogoratu sarrerak salgai dagoela dagoeneko.
2019an Garik eta Josuk eskaini zituzten kontzertuek izugarrizko eragina izan zuten. Ertzainak taldearen jarraitzaile asko hainbeste urteren ondoren berriz Aitormena ozen abestu zuten. Pandemiak eten zituen kontzertuak eta orain bueltan daude Gari, Josu eta Txanpin. Orain bai agur esateko, abenduaren 16an eta 17an Beken izango dira eta azkeneko emanaldia Gasteizen izango da. Urduri, ez? Gasteizen izan da Urduri ez nuke esango ez. Ez azken finean gure irian gare eta guretzat importantea da egun horri olako amaiera borobil bat ematea, egitea, gauzatzea eta horretan sartzen nahi gara gure indar guztiak. Nahi dugu Euskararen festa bat izatea, nahi dugu 80 hamarkadan bizi izandako mugimendu sozial, artistiko, potente hori baitaren nolabait eskutik ekarri, ez? Egun horretara eta gehien bat partekatzea emozioak danon artean. Hore bat halako erantzuna jasotzea, ertzainak orain dela 30 urte desagertu zala, eta oraindik ere ikustea halako erantzunak nik esango nuke oso positiboa dela ez guretzat, baizik eta euskal kulturarentzat. Kontzertu berezia izango da eta hainbat gonbidatuak izango dira, besteak beste Mikel Urdangarin, Inigo Etxezarreta eta Oiane Perea. Kontzertua urtarrilaren 6an izango da Gasteizko Mendizabal auzoan karpa klimatizatuta jarriko dute 20.000 pertsonarentzat. Gonbidatuek emango diote hasiera ekitaldiari eta gaueko 10etan ertzainak taldearen txanda izango da. Ertzainak taldeak izugarrizko laguntza eman ziola eta izugarrizko bultzada eman ziola Euskarari Gasteizen. Sarrerak salgai daude ertzainak taldearen webgunean. Azokaren kontuak ala, beste kontu batzuei heltzeko unea iritsi zaigu, izan ere atzoko egunean asteartearekin 25. urteurrena ospatu zuen Euskalgintzaren Kontseiluak. Ikusi jarraian nola. Hizkuntzaren alde egitea da ados jartzea. Kaio saldoak zerua gurutzatzeko ados jartzen direnean bezala. Hori izan zen eretzako kontseilua. Azken batean, gutxi izatetik eta sakabanatuta egotetik, danok metatzea bat eta denok indarrean aurrera joateko kemena eta adore izatea. Eta bide honetik indoa zela erakusten zigun horrek. Eskerrik asko zuetako bakoitzak zeugon kabuz, zeuenetik eta zeuen arloan Euskara itsaso zabal bat izan dadin egindako lan eskergagatik. Eta eskerrik asko, bereziki, orain 25 urte, elkarrekin aritzea erabaki zenutelako. Gurasoenariak alabearrarena norbere gorputzarena Gai aldatuta aipatu dugu lerroburuetan ere Osakidetzan eta Donostialdeko esian sortutako krisiaren arira gaurko egunak ekarri du berririk. Donostia ospitaleko zerbitzuburuek agerraldi bateratua egin dute gaur arratsaldean krisiaren inguruko euren jarrera zehazteko eta horren aurretik goizean ospitale atarian kontzentrazioa egin dute berriro ere, orain arte eginiko jendetsuena. 150 langile inguru bildu dira bertan, Udane Arbeok azalduko digu. Ez da baretu Donostialdeko erakunde sanitarioan piztutako krisia. Hirugarren zerbitzu buruek euren protestei eutsi diete. Goizeko lehen orduan elkarretaratzea egin dute Donostiako ospitale atarian. Osakidetza kargu gabetu dituen erietxeko arduradunak berriz erditzatela eskatzeko. Itziar Perez Donostialdeko esiko kudeatzailea eta Idoia Gurrutxaga zuzendari medikoa dira kargu gabetuak. Kargu gabetze horien ondorioz zuzendaritza taldeia osoak dimisioa eman zuen. Horren aurrean Gotzone Sagardi osasun sailburuak agerraldia egin zuen joan den ostiralean esiko zuzendaritza taldea ordezkatzera eraman zuten arrazoiak azaltzeko. Erakunde bakoitzak eginkizun zehatz bat du, eta guztien artean
jarduketa koordinatua eta solidarioa antolatu behar da. Zuzendaritza taldeen ardura itun hori eraginkor egitea da. Donostialdea eziaren kasuan, partekatzeko zailtasunak direla eta izan diren hainbat gertakarik horrela eskatuta pertsonen aldatzea behar zuen izan. Osasun sailaren erabaki horrek esiko zerbitzu buruen aurrez aurreko gaitzespena ekarri du. Izan ere joan den ostiraletik ari dira Donostia ospitaleko atarian kontzentratzen, asteazken honetan egin duten bezala, eta azken hau izan da elkarretaratze guztien artean jendetsuena. Egoera lehertu zenetik egin den 3. bilkura izan da, eta zerbitzu buruez gain langile asko ere batu dira, erizainak eta hainbat gaixo ere bai. Ospitaleko 150 profesional inguru izan dira protestan. Sakoneko aldaketak behar direla azpimarratu eta egoera bideratzeko eskatu dute zerbitzu buruek, kargu gabetzen ondoren izendapen berriek ez dutelako egoera batere konponduko. Testuinguru horretan azken orduetan Eusko Jaurlaritzak elkarrizketarako deia egin du. Elkarrizketa egitarekin badatu zerbitzu buruak, baina esan dute momentu honetan ezin dela hori modu pribatuan egin, Jaurlaritzak egin nahi duen bezala, zubi guztiak hautsi dituelako osasun sailak. Dena dela zehaztu dutenez, oraingoz ez dute Eusko Jaurlaritzaren edota Osakidetzako zuzendaritzaren deiri jaso. Bitartean goizero bilduko dira ordu berean auzia konpondu arte. Gaur arratsaldean bestalde esiko zerbitzu buruek azalpen guztiak emango dituzte. Gipuzkoako sendagileen elkargoaren egoitza nagusian egingo dute agerraldia Donostian, eta han emango dute Donostialdeko ezin izandako gertakari buruzko balorazioa. Gizartearen erronka nagusienen artean dugu pertsonen zaintza. Testuinguru horretan, Oiartzungo udalak zaintzadi proiektu pilotua martxan jarri du bakardade ez aukeratuari aurre egiteko xedearekin. Udaleko ongizate zinegotzia eta zaintzadi proiektuko dinamizatzaileak izan ditugu gurekin adi. Gizartaren erronka nagusien artean dugu pertsonen zaintzarena eta testuinguru honetan Oiartzungo udalak zaintzadi proiektu pilotua martxan jarri du bakardade ez hautatuari aurre egin asmoz. Legislatura hontako proiektu garrantzitsuetako bat bai zen zaintzari buelta bat ematia, bai. Hasi ginen zaintzan inguruan hausnartzen, eredu berriak bilatzen, herrian aldetik bazeon kezka bat, udalan aldetik ane bai, eta ordun bilaka hasi ginen zer nahi genuen, ez? Nola sortu genezaken herria ondo zaindua eoteko sisteman bat, bai? Oso garbi genuen izan behartzula elkarlan bat, herria eta udalan arteko elkarlan bat, eta saretze lan bat sortu behartzela. Hortik abiatuta iritsi ginen zaintzadi proiektura. Zaintzadi proiektua helburu diferente asko betetze ditu. Sentsibilizazio lan bat badao, ja martxan jarri dena. Diagnostiko bat osatu berri da. Prebentzio lan bat badago, horre apostua egin da adintarte batean hastea erabaki zen, nunbaitetik hastearren, orduan 55 urtetik gorako jendeantzako proiektua da, 2 urteko proiektu piloto bada, printzipioz. Adina 55 izatean arrazoietako bat da prebentzio hortan laniteko aukera eukitzea, bai? Eta gero eskuartzea da, eta eskuartzea hitz egiten dugunean, alde batetik dago, udalak berak, administrazioak berak parte hartuko du eta gauza batzuk bere esku geldituko dira, baina garrantzitsua da zaintza hortan herriak ere pertsona horrei aportatu posible dion guztia. Orduan, proiektu honen hildo estrategikotako bat da zaintza sare publiko komunitario horren sorrera. Gizarte asko aldatu da eta gizartean aldaketa hauek dela biztanleriaren zahartzea, piramidea inbertitu inda, emakumearen laneratzea, geroz eta joera individualistagoa ditugu, eta horrek azkenean ekarri du zaintzan krisi batian egotia. Zaintza ereduak lehen ziren bezala ez dute funtzionatzen, eta hori batez ere agerian gelditu da pandemia garaian, eta horren ondoriotako bat izan da bakardade ez hautatua. Bakardade ez hautatua bizitza osoan zehar eta edozeini altzaigu tokatu edo aldugu bizi, eta egia da norbeak barrura biratzen baldin badugu, seguraski identifikatuko dugula bakardade ez hautatua bizi dugun momenturen bat,
Baina naiz eta adin tarte guztietan ematen den zerbait den, batez ere adineko pertsonei eragiten die zaintzan krisi honen ondorio dela eta. Orduan, bakardade hautatua bizitzeak ez du esan nahi mendian isolatuta dago norbaitek bizi behar dunik ez. Egon gaitezke jende zinguratuta eta bakardade ez hautatu bat bizi. Ez momentu batian, zerbaitek kezkatzen bagaitu sarerik ez eukitzea konpartitzeko, edo sarerik baldin badugu ere, igual ez hainbesteko konfiantzaekin norekin elkar banatu, eta horrek azkenean ondorioak ekartzen ditu ez, bai norberan osasunian, ongizatian definitiboki. Ingurumenari lotuta, Europako Parlamentuak akordioa lortu du aste honetan Europar Batasuneko gobernuekin deforestaziorik gabeko produktuen lege berri baten inguruan, besteak beste kafeari, kakaoari eta palma olioari eragiten diena. Baso soiltzea basoak suntsitzea da, lurra beste erabilera batzuetara bideratzeko. Arazo global bilakatu denean, Europar Batasunak arazo hori konpondu nahi du ingurumen kalteei eta klimaldaketari aurre egiteko. Basoen deforestazioa eta degradazioa giza jardueren ondorio dira batez ere. Industria nekazaritza kasurako, munduko baso soiltzaren 50% eragiten du gutxienez, bereziki olio, palma eta soja ekoizteko. Datu horiek aintzat hartuta Europar Batasunak erabaki du betoa jartzea deforestazioa eragiten duten kafe, kakao edo palma olioaren salmentei. Eta 2020ko abenduaren 31 geroztik merkaturatutako ekoizpenek inolako baso degradaziorik eragin ez dutela egiaztatzera eta behar bezalako arretaren deklarazioa egitera behartuko ditu enpresak. Legeak jasotzen du herrialde edo merkantziarik ez dela debekatuko, baina enpresak ezingo dituztela beren produktuak Europan saldu baldintza horiek betetzen direla ziurtatzen ez badute. Eta horrez gain, ekoizpen herrialdeko legeria egokia betetzen dela egiaztatu beharko dute. Giza eskubidei eta eragindako herri indigenekiko errespetuari buruzkoa barne. Era horretara lege berriak kontsumitzei europarrei bermatuko die erosten dituzten produktuek ez dutela laguntzen basoak suntsitzen eta degradatzen. Eta horrela Europar Batasunak murriztu egingo luke klima aldaketari eta mundu mailako biodibertsitatearen galerari egiten dion ekarpena. Legeria berriak estaltzen dituen produktuak ganadua, kakaoa, kafea, palma olioa, soja eta egurra dira. Baita lehen gai horiekin elikatu diren edo egin diren produktuak ere. Talbistegiarekin bukatu baino lehen gogoratu Hamaika telebistak Durangoko azokaren berri emango duela 24 orduz eta mundu zabalean zehar ikusi. Durangoko azoka zuzenean 11an abenduaren 7tik 11kara. Hautsenearen disko aurkezpen kontzertuak, azoka telebista saioa, gurean gaur berezia, azoka 24 orduz. Jarraitu telebistan zein sare sozialetan. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Sua taldeak Durangoko azokan eginiko disko aurkezpenaren zati batekin agurtuko zaituztegu. Ondoren gogoratu 9:30 Delirium Tremens taldeko kideak egongo direla zuzenean Durangoko azokan ahotsenean. Besterik ez, gure aldetik horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu Durangoko azokako eta bestelako berri gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eus atarian daudela. Gero arte.